Gabon jaun Andreok, Asier Arraiz sortuko presidentea eta Euskal Herria Bilduko bozeramalea dago gaur gurekin, Inigo Urkullu lehendakariarekin bildu eta biharamunean. Bilera horren ostean harreman fase berri bati ekin nahi diola Euskal Herria Bilduk kontatu digu Asier Arraizek, eta aldarte hori somatu diogu gaur Josu Erkoreka gobernuko bozeramalea berari ere. Asier Arraizekin hitz egingo dugu orain. Asier Arraizi azpimarra egiteko gurekin dira Ainhoa Larrañaga, Mikel Irizar eta Felix Arrieta, eta geroxeago etorreko dira Adrian Zelaia eta Joseba Barandiaran ekonomia lariak. Asteartea da, azpimarra gehiago, hasi egingo gara. Asier Arraiz, Gabon. Gabon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Eta mila esker berriz ere azpimarrara etortzeagatik. Plazerra. Arratsaldeko kontu batekin hasiko gara, arratseko kontu batekin, izan ere gaur arratsean jakin baitugu, Espainiako gobernuak erretiratu egingo duela Nafarroako Volkswagenaren bezaren errekurtsoa, Lourdes Goikoetxea sailburuak kontatu du, eta gerora, kontzertua aztertzeko komisio jarraipeneko bilera horretan, ikusiko dela zer nolako erabakiak hartzen diren. Erabateko garrantzia du Euskal Herriaren ekonomiari begira erabaki horrek, eta zer esanik ez Nafarroako ekonomiari begira. Bai, egia esaten baldin baizut, honako bidean jakin izan dut zer gertatu den, eta egia esan ez zaite oso harrigarria iruditzen. Momentu batean eta bai harrigarria iruditu zen kontrakoa. Elegitea jarri izana, eta orain eta kentzea iruditzen zait normalena azkenean iruditzen zaidalako berriro ere gobernuak, Espainiako gobernuak opari bat egiten diola UPNren gobernuari, nolait erregimenari eusteko Nafarroan. Dena badakigu Nafarroa estatu kontua dela, eta batzuk eta ematen zuen eta zalantzak zituztela horren inguruan, argi eta garbi dago Nafarroak jarritzen duela izaten estatu kontua. Edo zen kasutan bi azpimarra bururatzen zaizkit, bata abisu bat ere uzten duela Espainiako gobernuak UPNek agintzen espalin badu beste batek agindu dezakeen momenturako agian, eta bestalde batetik Goikoetxea Andrea bera joan dela hau negoziatzera eta bera etorri dela albistearekin. Orain arte beste zenbait albistek bere izena hain eratsukunean utzi ez dutenean. Bai, nonbait eta bigarren azpimarrak gogora ekartzen dite lehen aipatu duana opari bat izan dela, UPNeri egindako opari bat, nolabait hauteskunde aurre kanpaina honetan, eta gero bestalde batetik argi eta garbi dago mehatxu hori hor dagoela, badakigu zenolako menpekotasuna daukan gaur egun Nafarroako ekonomiak Volkswagenekiko, eta alde horretatik eta nolabait Espainiako gobernuak argi eta garbi uzten du zer gerta daiteken UPN ez baldin bada urrengo gobernuan egongo dena, eta nolabait Nafar guztiei halako mezua bidaltzen diez. Inigo Urkullu lehendakariarekin izan zeinen atzo. Eta bileraren ostean entzun izun esaten, oraindik ere frekuentziak ezberdinak direla, baina sintonizatzeko prest zaudete? Nik uste dut nabarmena dela, frekuentziak desberdinak direla, egunerokoan jende guztiak entzuten digu, eta badaki EAJak emititzen duen frekuentzia eta EH Bilduk emititzen duena zeharo desberdinak direla. Nik uste dut sintonizaziorako edo konexiorako borondatea bintzat egon badagoela. Gure partetik bazegoen, eta azken aldian sumatu dugu beste aldean ere badagoela. Eta nik atzo esan nuen eta berriro errepikatuko dut jarrera irekia nabarmendu dut azken bola honetan, bai EAJko kiden partetik baita lehendakariaren partetik atzo, elkarrizketarako ez ezik esango nuke agian akordioetarako ere. Eta horrekin ez dut esan nahi akordioiek ez bihar ez etzi izango birenik. Baina borondate badago eta nik uste dut horrekin batera agian bide berri batzuk hasteko gogoa ere bai. Akordioak, bide berriak gauza asko kontatu dizkidazu, hortan murgildu aurretik, esango dizut badirela zenbait ahots, esaten dutenak, bai Euskal Herria Bilduk, bai Eusko Alderdi Jeltzaleak, bai Eusko Jaurlaritzak, lege aldiaren puntu honetara iritsita, eta hauteskunde sail bat gertuan daudelarik konturatu zaretela, zuei bozka eman dizuetenek eskatzen zutela, lehenbailen ados jartzea edo ados jartzen hastea, eta baduela elektoraletik akordio nahi honek orain. Elektorala da edo bide luzea egin nahi duen etapa baten hasiera da?
Nik ez dakit EAJak zenolako kalkula egin duen edo zenolako hausnarketa egin duen. Nik eman aldizut EH Bilduk egin duen hausnarketaren berri. Eta gurea zuk aipatu zuna baino pitin bat sakonagoa da. Guk behintzat ikusten duguna da, oraintxe bertan Euskal Herritar belaunaldi askok ametxetan bakarrik ikusi duten egoera batean gaudela. Lehenengoz eta behin, konfrontazio armatua amaitu delako Euskal Herrian, ez da gatazka amaitu, ez dira bere ondorioak zoritxarrez oraindik amaitu, presoen egoera horren adierazle da, horren adierazle mingarria da, baina egia da konfrontazio armatua bukatu dela, eta horrekin batera ere ikusten den ari gara nola Espainiar estatuan Frankoren erregimenaren reforma krisi sakonean dagoela, eta horrekin batera autonomi estatu eredua, ez? Eta gainera, Kataluniako prozesu independentista guztia gertatzen ari da. Eta guk hori guztia aztertuta planteatu duguna izan da, nolabait aldaketak behar zirela, orain arte, nik uste dut aldez aurretik idatzitako gidoi baten arabera jokatzen ari ginela, nonbait nork bere jarraitzaileei bakarrik begira, horre nolabait gure zaleak nolabait pozik izatearren, baina nik uste dut gauzak benetan aldatu nahi baldin baitugu eta gure herriarentzako aldaketa kualitatiboak nahi baldin baitugu, nik uste dut gauzak benetan aldatu behar direla, jarrerak aldatu behar direla. Eta hortarako guk uste dugu, Katalunian gertatzen ari den bezala, estrategia partekatua, bateratua behar dela behintzat abertzalen artean. Eta hori dela eta gure hausnarketa hortik dator, eta gu planteatzen duguna da bide horretan jarritu behar dela, ez? Hiru ildo nagusiri begiratu omen zenioten atzoko bileran, batetik aurrekontuei eta aurrekontuen inguruan politika generaleko, politika orokorreko plenuan zuk esandako murrizketen gaia egontzen, bakegintza egontzen eta erabakitzeko eskubidearen inguruko zenbait kontu, oraintxe aztertuko ditugunak. Zergatik ez da lehenago posible izan hau guztia? Zergatik ez den posible izan, nik uste dut segurenez faktore desberdinak egongo direla tartean, ez? Baina nik behintzat sumatzen dut gure artean, EAJ eta gure artean eta egondako mesfidantzak oraindik desagertuz direnak, gauzak diren bezala esan behar direlako, eta oraindik ez dira desagertu, baina oso indartsuak izan dira mesfidantza horiek. Azkenen izan dira hamarkadetan eta landutako mesfidantzak, alde batetik eta bestetik. Nik behin baino gehiagotan esan dut, ez gara bizkar emanda bakarrik bizi izan garen kultura politikoak izan, baizik eta batzuetan aurrez aurre ere egon garela, ez? Nolabait elkarri aurre eginez. Eta guk uste dugu ezin dela ukatu horre guztiak bere emaitza utzi duela bertan eta hori gainditzea zaila dela. Guk behintzat pentsatzen duguna... Euskal Herri Jeltzaleak bide batez esango dizut, batez ere erruazuei botatzen dizuen, Egibar entzun besterik etzegoen aipaturiko plenu horretan. Nik adibidez garrantziak kenduko diot horri, bestela eta berrio sartuko gara lubakietan, eta nik nire lubakitik besteari botako diot eta besteak botako dit niri, eta ez dut uste horrek gehiegi laguntzen duenik. Nik pleno horretan bertan, osoko bilkura horretan bertan, Egibar jaunari ere esan nion, nork hausnartu behar du bide honetan bestentzako zubila ala arresia den, eta hortik kontuak atera. Eta guk zubia izan nahi dugu. Eta hori da gure hausnarketaren mamia, eta guk egingo dugu. Eta ez dugu egingo EAJaren gatik edo jaurlaritzaren gatik, ez dugu beraiengan pentsatzen ari gara herritarrengan. Herritarrek ze pentsatzen duten, nik uste dut Euskal Herritar gehienak Kataluniara begira daudela, eta pentsatzen ari dira ea zergatik ez den hori posible Euskal Herrian gaur egun. Eta guk gure esku egongoen guztia jarriko dugu hori posible egiteko. Zer jarriko duzu hori posible egiteko? Borondate politiko guztia. Baina gehiago ere bai, hau da, adibidez, esaten balin badizut, aurrekontuetan babesa eman behar bazeniokete Eusko Alderdi Jeltzaleari beste prozesu hori martxan jartzeko, baldintza batzuk kontutan izan da hori ere ulertzen dut, adibidez, orain arte zuek zuen eredutzat aldarrikatu duzuen alde batera usteko preste egongo zinatekete? Nik ez dut gezurrek esango, eta alde horretatik kontuan hartu behar da, ze posizio desberdinak dauzkagun kontu honi dagokionez.
gaur egun nik uste dut zer argi baldin badago, hori da EAJak baduela eredu ekonomiko bat, edo defendatzen duela eredu ekonomiko bat, eta guk oso bestelako eredu ekonomikoa defendatzen dugula. Hori nik uste dut nahiko argi dagoela. Kontua da, gure ustez aurrekontuen gaineko eztabaida egon daitekela beste faktore batzuen arabera. Hau da, akordio bat izan daiteke beste akordio batzuk lortu ahal izateko. Hori egia da. Baina nire ustez, eta errealista izateagatik esango nuke batetik oso elkarrengandik oso urruti gaudela, eta gainera agian goizegi dela akordio bat egoteko, gauzak diren bezala. Eta hala eta guztiz ere, nik esandako guztia zenbakietan jarri nahi dugu. Zenbaketan jarri nahi dugu eta guk baldintza bakarra, hau da, gure posiziotik mugituko gara eta baldintza bakarra jarriko diogu EAJari akordio hori egiteko. Eta da, murrizketa sozialik ez egotea. Hori da planteatzen duguna. Zuek diozue, murrizketa sozialik ez egotea, 3 eurotatik 2 sektore publikora bideratzea okorrezpanago. Ez, hori lehendakariak esan zuen. Bai, eta zuek zer nahiko zendukete? Baina lehendakariak plenoan bertan onartu zuen, aurten 400 milioi gutxiago egongo diela. Iaz baino, eta horrek esan nahi du 3 euroietatik 2 izango direla iaz zeudenak baino gutxiago. Arlo publikorako eta arlo sozialerako. Orduan zer eskatuko luke Euskal Herria Bilduk? Lehengo gunean, osoko bilkuran, lehendakariak esandakoaren arabera, murrizketa sozialak egongo dira. Orain arte egon dira, aplikatu dituzte, eta hortarako gure ospitaletara, edo gure eskoletara, edo halako tokitara joan behar da, edo bertakoek diote herritarrek badakite, murrizketa horiek egon badaudela. Baina adibidez, lehendakariak esaten du, guk ez dugu enplegu publiko finko bakar bat ere ezabatu. Bere definizio hori izan daiteke murrizketarena. Badakigu hori egia izan daitekela, baina badakigu enplegu publikoa suntsitu dela, eta lanpostuak eta beste modu batzuetan, zeharkako moduetan eta desagerrarazten ari direla sindikatu guztiak eta salatzen ari diren bezala. Kontua da, ea beraien partetik borondaterik egon daiteken hortarako edo ez. Beraiek ere badaukate jarrera zehatz bat, eta hori da zero defizit, sorpetzerik ez, eta horrek benetan zailtzen du ikaragarri kontu horiek egin alizatea. Eta gainera, badago beste kontu bat, eta da diru sarrerena. Guk uste dugu diru sarrerak eta gehiago izan behar direla, benetan gehiago banatu alizateko. Hori galetu nahi, nundik kendu edo nori kendu edo nundik atera dirua? Zerga politika aldatu behar da. Zerga politika aldatu behar da, benetan diru gehiago lortzeko eta hobeto banatu alizateko. Ondasunak eta gizarteak sortzen ditu eta hobeto banatu behar dira. Eta hortarako gehien duenak gehiago ordaindu behar du hala beharrez. Hori gertatzen ez den bitartean, gure presio fiskala hain bajoa izaten jarritzen duen bitartean, zaila izango da benetako aldaketak egotea. Hala eta guztiz ere, hori guztia esan da, guk ez diogu EAJari gure programa ekonomikoa bere egiteko eskatzen. Guk eskatzen dioguna da, murrizketarik ez egiteko borondatea zenbakietan jartzeko. Eta horren arabera saiatuko gara, eta gu benetan saiatuko gara, azken uneraino akordioetara iristen, ea posible den. Eta lehen esan duan bezala, zailtasunak, benetan hor agerian daudenak, argi eta garbi aldez aurretik esan da. Eta agian oraindik guiz da hortarako, eta nire ustez akordiorik ez palego ere, ez genuke desakordioa edo akordiorik eza, ez genuke dramatizatu beharko. Agian akordioa lehen etxita dauka gainera Jaurlaritzak Alderdi Sozialistarekin eta plenoan bertan ikusi genuen hori horrela dela. Eta geroztik ere. Lehendakari eta PSeri begira egon zen denbora guztian, gure ustez hori apustu erratua da, baina bere apustua izango litzateke, eta hala eta guztiz horrek ez du aldaraziko gure norabidea, eta gure norabidea izango da horretan ez baldin bada posible, beste eremu batzuetan saiatuko gara akordioak egiten. Beti ere, ea posible den estrategia bat bateratzeko, adosteko, gure herriak beste norabide bat argitzen. Orain da momentua argita garbizuk esaten didazunez, behin eta berriro errepikatu duzu Katalunia, zuk uste duzu piano Egibarrena, ez da lain pianorako orain dela momentua hau martxan hartzeko? Guk uste dugu tren batzuk ez direla urtero pasatzen. Herrien, estaturik gabeko herrien geltokietatik. Eta gure geltokitik ez dakigu noiz pasatuko den, ez dakigu orain momentua den, edo urte bete barru izango den, baina badakigu horretan egongo dela.
Kataluniatik ematen du pasatzen ari dela, Eskoziatik pasatu da, eta gure herritik ere pasako da. Eta ezin gara zain gelditu, trenaren bila joan behar dugu. Hasi egin behar da egiten independentziaren aldeko nolabaiteko diskurtsoa? Guk uste dugu berez eta badagoela. Nik uste dut jendeak eskatzen duela, baina nik uste dut hemen Euskal Herrian seguruenez gerta daitekela Katalunian gertatu dena. Katalunian erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen hasi ziren, eta Madrilgo gobernuaren mespretsuak eta irainak izan direla eta pertsona horiek guztiak inoiz, bereitatik asko eta asko, inoiz abertzalea izan ez direnak, orain independentista dira. Eta hori guztia Rajoyren gobernuak lortu du bertakoek eta adierazten duten bezala, ez? Eta nik uste dut hori Euskal Herrian ere bertan egindako lanketa batzuk eta bertan erakutsitako akordio batzuk eta bertan indarrean aritu den mugimendu zibil batek ere bulkada emango zion egoera horri. Noski, nik uste dute oso faktore ezberdinak egon direla, zuk aipatu duzun gizarte zibilaren bultzada, gero bestalde batetik ere badago Rajoyren jarrera, edo Rajoyren gobernuaren jarrera, gero nire ustez eta badago ere alderdi politikoetan eta gauza horiek ere gertatzen dira, alako faktoreak ez, faktore humanoa, ze pertsona bildu diren momentu zez batean, eta ematen du konvergentziako zuzendaritzan eta momentu batean eta independentista, bere burua independentistatzat duen jendea bildu dela. Eskerran ere bildu da beste jende bat, horiekiko kimika berezi bat sortzeko kapaza izan dena, eta nik uste dut faktore hori guztiek sorrarazten dutela halako egoera, ez? Eta nik uste dut guk hemen Euskal Herrian, ni behintzat ikusten duana da, pizgailua nolabait bilatzen ari garela, eta espero dut momenturen batean edo ezten eta topatzea eta piztea. Bi kontu aipatzen ari garen horren ingurutik batetik, Iñigo Urkulluk behin eta berriz aipatzen duen subirautza konpartituaren zer esan zenion zuk horri buruz? Ez dagoela alakorik eta partekatzeko, buru jabetza partekatzeko lehenengoz eta behin izan behar duzulako. Eta guk gaur egun ez daukagu PPek eta PSOek eta ukatzen digutelako. Eta beste kontu bat, bihar Gipuzkoako Foru Aldundiak kaleratuko du Aztikerrek egin duen ikerketa bat, txosten bat, baina Berria egunkariaren bitartez, behintzat nik egunkari horren bitartez bertako zenbait datu ezagutzeko aukera izan dugu danok, asteburuan identitatea eta aniztasunaren inguruko inkesta bat da, eta Euskal Herritar ez ezik Espainiar edo Frantziar sentitzen dira Euskal Herriko herritar gehienak, 28,6 sentitzen da Euskal Herritar soilik. Ze hausnarketa sortzen dizu honek aurreko hausnarketari erantzteko modukorik? Hortik nik uste dut batetik eta identitatearen gaia oso importantea herri honetan beti izan da, diot batez ere, nazio bat gara horrela sentitu garelako, zapalduta sentitu garelako, bi estatuk zapalduta sentitu garelako mendetan, hori horrela da. Baina guk askotan ere, eta hori da azken bola honetan eta EH Bilduren baitan egiten ari garen hausnarketa, atzera begira baino aurrera begira behar dugu, ez? Eta pentsatzen dugu, benetan baldin bagara edo izan behar baldin badu izango dela izan nahi dugulako. Eta horretan dago herritarren borondatea, eta guk uste dugu honetan guztien dagoela demokraziaren egon behar da, demokraziaren indarra. Alde horretatik pentsatzen du identitateen gainetik eta badaudela beste faktore batzuk ere kontuan hartu behar direla. Eta gu planteatzen duguna da, erabakitzeko eskubidea oso lotuta dagoela, edo oso lotuta egon behar dela guztiok, Euskal Herritar guztiok, ongi bizizateko eskubidearekin. Eta guk uste du gainera, ederki uztartzen direla erabakitzeko eskubidea, hau da, demokrazian sakontzea, baina zertarako sakondu, hain zuzen ere, guztiok ongi bizi ahal izateko. Esan dezun horren aritik, Legebiltzarreko plenuan esan zen duzuk, nolabaiteko bideo horri baten zertzela da egintzen nuenean, momentuz behintzat, iparraldea, Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoaren zatiketa hori, zatiketa horren errespetuan, batez ere, herritar horien erabakitzeko eskubidearen errespetuan oinarritzen zen duela, nolabaiteko martxan haste hau, ezta? Euskal Herria Bildu pres legoke Euskal Autonomia Erkidegoa bakarrik balitz momentu honetan independentziarako bidea hartzeko pres legokena Euskal Autonomia Erkidegoarekin bakarrik abiatzeko independentziaren bidean? Guk horretan planteatzen duguna da, zuk aipatu duzun bezala, 3 eremu horietan eta 3 eremu horietatik bakoitzean egin behar dugula prozesu eratzaile bat. Prozesu eratzaile
hoiek, bakoitzak, abiapuntu desberdin bat izango du, alabeharrez, egoera horrelakoa delako, eta gero planteatzen dugu horrekin batera, segurenez, erritmoak, abiadurak, prozedurak, galderak, desberdinak izango direla. Bakoitza nolabait egokitu beharko delako bertako egoeraren arabera. Hori horrela izango da. Baina guk planteatzen duguna da horretan eta bi ariketa mota gutxienez egin beharko dela. Bata izango da kanpo autodeterminazioa, hau da gure harremana erabakitzea estatuekiko, eta gero bestalde batetik ere barne autodeterminazioa, hau da gure arteko harremanak erabaki behar ditugu. Erabaki behar dugu nola bizi nahi duen Arabar, Bizkaitar eta Gipuzkoarrok Nafarrekin, Nafarrek erabaki behar dute nola bizi nahi duten Ipar Euskal Herrikoekin eta Ipar Euskal Herrikoek ere gainontzekoekin. Hori guztia erabaki behar dugu. Eta gu ez gara ausartzen esatera prozesu hori nolako izango den eta zein izango den lehenengoa. Baina gu planteatzen duguna da lehenengoz eta behin helburua izan behar dela, prozesu eratzaileena izan behar dela, Euskal Herritar guztiok gure etorkizun politikoaren jabe egitea. Eta hortarako planteatzen duguna da behintzat lehentasuna izan beharko litzatekeela subjektua osatzea. Eta subjektu hori da Euskal Herria. Eta batzuk esango balute bagoaz? Batzuk esango balute bagoaz horrela erabaki dutelako, gainontzekook errespetatu beharko genuke horiek erabaki dutena. Bakea eta elkarbizitzari buruz ere hitz egin zenuten, eta bai zuri atzo entzunda, eta bai gaur Josu Erkorekari entzunda, bakea eta elkarbizitzarako lantaldean zoru etikoaren nolabaiteko berri irakurketa kritiko bat egiteko unea dala ikusten duzu bai alde batek eta bai besteak zer lortzeko. Horretan batez ere gure ustez gertatzen ari dena da PP eta PS oso eroso daudela prozesua geldirik ez baldin badago legebiltzarrean behintzat geldirik dagoelako. Ponentzia bakea eta elkarbizitza lantaldea ez da biltzen, beraiek seri nahi ez dutelako, eta egoera horretan oso eroso daude. Zergatik aurreko zenatokien beraiek erosoago zeudelako, joko arau hoien arabera, joko arau berriak daude gaur egun, beraiek ez daude bat eroso eta ez dute jokatu nahi. Eta ez dute gainera gainontzeko ere jokatzea nahi. Orduan, Arnaldotegik bere blogean zigoenaren ari tiraka ere? Hori da. Eta alde horretatik nik azpimarratu beharko nuke. Guk bi aukera ditugula, edo paralizia onartzen dugu, eta denok geldi, beraiek horrela erabaki dutelako, edo bestela ez baldin badugu paralizia onartzen, goazen mugitzera. Eta gauzak mugitzea nahi duenak pauso eman behar du. Eta guk erabaki dugu pauso ematea. Ze pauso emango dezu, ze irakurketa egingo dezu zuek hori martxan jartzeko, eta agian martxan jartzeko beste jende gehiago erakarriz, edo beste sentsibilitate batzuk erakarriz? Zoru etiko delakoaren inguruan eztabaida faltsu bat egon zen, eta esango dut zergatik. Esan ziguten guk ez genuela onartzen. Guk esan genuen ez geundela ados, partziala eta osatu gabea zelako. Eta alata guztiz ere onartu genuen, ez genielako gainontzekoi aitzakiarik eman nahi, ez esertzeko mailaren bueltan. Alata guztiz ere erabaki zuten ez esertzea. Guk onartu arren, zoru etiko famatua onartu arren. Orain esaten duguna da, pres gaudela, iraganaldiari buruz hitz egiteko, ariketa partekatu bat egiteko, gure borondate guztiarekin, gure posizioetatik mugitzeko asmoarekin, eta alde horretatik planteatzen duguna ea posible den guztion artean, edo bintzat prest egongo garenon artean, adosteko irakurketa bat, pentsatuz gainera, Euskal Herrian gaur egun ez dagoela, gure ustez ezin dela egon, bere tradizio politikoak egin duen guztiarekin pozik edo lasai egon daitekenik. Gure ustez, inor pozik baldin badago bere tradizio politikoak egindako guztiarekin, edo buruti jota dago, edo pertsona arriskutsua da. Eta alde horretatik guk gure motxila ere onartzen dugu eta prest gaude ariketa hori egiteko gainontzekoekin partekatuz. Zer da zuen posizioetatik mugitzea zuek egin dezue ariketa hori Euskal Herria Bilduren barnean?
guk autokritika hori egin alizatea gainontzekoekin batera. Hori da gure posizioetatik mugitzea. Guk orain arte esan dugu, gainontzeko guztiak ez baldin badaude prest egiteko, guk ez dugu egingo. Orain esaten duguna da, gu prest gaude egiteko, guk egingo dugu. Hasiko zarete egiten, hasi zarete. Zuek zaudete prest egiteko, horretan ere badira gauza batzuk guk gure partea, edo bintzat zati bat, ez dut esango guztia, baina zati bat egin dugu. Gogoratu nahi dut, duela 2 urte inguru edo, Kursalden egin genuen ekitaldi batean, gure jarrera autokritikoa azaldu genuen urtetan eta gatazkaren ondorioak pairatu dituzten biktimekiko izandako jarrerarengatik. Autokritika hori egin genuen. Batzuk ahaztu nahi dute guk egin izana, baina guk egin genuen. Guk ez daukagu inolako arazorik bide horretan jarraitzeko, eta nik uste dut saiatzen ari garela, egunerokoan ere jarrera hori erakusten. Ez, nik uste dut egiten ari garela. Batzuetan eta hobeto edo okerrago, baina saiatzen ari gara egiten. Eta nik uste dut alde horretatik ez dugula arazorik bide horretan jarraitzeko. Eta eskatzen diogu gainontzeko ere, gurekin batera, ariketa hori partekatzea. Etari buruz hitz egin zen duten, Urkullu lehendakariak eta zuk? Ez. Beraz, ez zizun eskatu beste batzutan Euskal Herria Bilduri eskatzen diona edo sorturi eskatzen diona, eskatu dezaiola etari, behin betiko... Rajoyren gobernuari buruz hitz egin genuen, eta berak azaldu zian berarekin egindako azken bilera, baina etari buruz ezen hitz egin. Eta ze analisi egiten zuen, normalean ezagutzen duguna, ezagutzera ematen duen hori? Nik uste dut adierazgarria dela, etari buruz hitz egin ez izana, bera. Ez Rajoy buruz egin itzen, lehenengo. Horretaz esan nahi nuen, adierazgarria dela, horrek esan nahi du, benetan eta ez dela gaur egun eta kezkagarri sortatzen dien faktore bat, ez? Eta gero Rajoyri buruz eta berak azaldu zian zein den gutxi gora bere jarrera, baina nik uste dut aski ezaguna dela guztion partetik eta zertan dagoen Rajoy, ez? Arraiz jauna, gero eta gehiago dira, ahots batzuk diotenak Euskal Herria Bilduk koaliziotik beste zerbaitera pasa nahi duela. Ez dakit zertara, beste zerbait izateko hausnarketan ari zaretela. Bai, azken aldian egiten ari garen hausnarketen baitan gogoeta batekin hasi gara, nik uste dut arnaz luzeko gogoeta izango dela eta orduan kostatuko zaigula, baina planteatzen duguna da gure ibilbidea izan dela indarre metaketa egitea eta hortarako pizkanaka bildu gara, bildu ginen batzuk, gero beste batzuk etorri ziren, gero gehiago izan gara, eta gaur egun Euskal Herria bildu gara, koalizio bat, alderdien koalizio bat, eta gure asmoa da hori baino gehiago izatea. Zer planteatzen dugu? Guk uste dugu Euskal Herrian, ezkerreko esparru soberanistaren baitan, badela jendea, bere burua EH Bildurekin identifikatzen duena, baina agian ez sorturekin, edo EArekin, edo alternatiba, edo aralarrekin, baina bai EH Bildurekin. Eta horiek momentuz, gaur-gaurkoz, ez dute EH Bildun parte hartzeko aukerarik. Bakarrik egin dezaketelako alderdi politikoen bitartez, lau alderdi politikoen bitartez. Eta planteatzen duguna da, esparruak sortzea, halako jendeak eta, egoera horretan dagoen jendeak, parte hartu alizateko EH Bildun, eta EH Bilduren politikak erabaki alizateko. Ahots batzuk diote sortuk zurrupatu egin editula gainerakoak. Ez dut uste horren beharra dagoenik, ez? Nik uste dut EH Bilduren baitan zorionez guztiok badakigu zer garen eta zer ordezkatzen dugun, eta nik uste dut gure aliantza estrategikoa dela nahiko argi daukagula, eta nik gainean onartu behar dut gainontzeko alderdiek eta erabateko leialtasunez jokatzen dutela. Eta guk leialtasun berberarekin jokatu nahi dugu beraiekiko. Hauteskunde kanpainak hortxe dira, eta, badibidez badakigu Euskal Herria Bildutik Gipuzkoako Aldundira ez dela Garitano aurkeztuko, Olano aurkeztuko dela, beste hautagai batzuk Arabako alkatetzarako eta batzar nagusietarako edo diputaziokoak ere ezagutu ditugu. Gaur bertan jakin dugu zein izango den Euskal Herri Jeltzalearen Bilbao ordezkatuko duen hautagaia, Unai Rementeria izango da. Hautagaien inguruan, alderdi politikoen inguruan aritu da Fermin Erpiti Iruñetik, entzun zazu.
Hego Euskal Herriko alderdi politikoak lanean ari dira buru belarri heldu den urteko hauteskundei begira. Azken egunetan hautagaien izendantzaren lekuko izan gara. Hautagaiak izendatzea nahiko prozesu delikatua izaten da gehienetan. Hor sortzen dira liskarrik handienak etxe barnean alderdietan eta etsairik handienak ere. Alderdi politikoak noski etxeko kontu zikin horiek etxean garbitzen saiatzen dira, baina batzutan zaila izaten da. Kontuan hartu behar da, baten bate kargu bat nahi baldin badu, ambizio politikoa beharko duela eta ego pixka bat ere, eta horiek lotzen zaila izaten da. Baina, ezker abertzaleari aitortu behar zaio hori oso ongi egiten duela. Mundu horretan izanen da ambizio politikorik eta liskarrak eta dimisioak ere izan dira. Orain dela gutxi Laura Mintegirena, agian harrigarriena, bozeramaileak legebiltzarrean eta 2 urte egin eta gero bat batean dimisioa eman zuen. Gipuzkoan hautagai aldatu dute, Nafarroan kazetari batzuek diotenez, Bakartxo Ruizen eta Adolfo Araizen arteko lehia dago EH Bilduko zerrendaburu izateko, holakoak toki guztietan eta alderdi guztietan gertatzen dira, baina esan bezala ezker abertzaleko jendeak nekez esanen du deus etxeko kontuez. Oso disiplina handiko jendea da, disiplina handia erakusten dute beti, eta kazetarion ikuspegitik agian disiplina handiegia. Egia da gu jende disiplinatua izan garela beti, hori horrela da, eta horrekin batera, guk konpromiso bat hartu genuen sortu zenean, eta EH Bildun ere saiatu gara, baina nik uste dut oraindik kostatzen zaigula, eta da, askotan ere nik uste dut erasotuak sentitu izanagatik, kanpotik eta erasotuak sentitu izanagatik, oskola moduko bat eta sortu genuen gure inguruan, eta naiz eta esan bere momentuan gardenagoak izaten saiatuko ginela, egia da oraindik ez garela oso gardenak. Gardentasunez hitz egingo dugu gero, Ainhoa Larrañagarekin. Hori horrela da, horrela onartu behar da, eta nik uste dut hori dela ariketa hori ere egin beharko duzu. Egin beharreko bat. Laura Mintegi aipatu du, zuk lehengoan bere tokia hartu zenuen bozeramale lanetan legebiltzarrean. Ze hausnarketa sortu dizu zuri, 4 urte beharrean 2 urte eta gero bere aulkia usteak? Arrazoi personalak izan direla esan arren eta abar. Hori da, erabaki pertsonala da eta maila horretan eta errespetatu beharrekoa besterik ez, eta gero, egia da, beti aipatzen, bera gainera Fermin Erbitik ere aipatu du, guztiok esaten dugu importantena direla programak, edukiak, proiektuak, eta bar, baina gero beti pertsonekin gelditzen gara, hautagaiekin, zin izango den, izen hau, bestea, filtrazioak, eta kontu horiek guztiak, eta nik uste dut hori ere gertatzen dela gu ere pertsona garelako, eta normala da, diote, nahiko gizatiarra da, eta nik uste dut... Gainera oso gizarte, ez dakite, medioen bitartez ikusten dugun gizarte bada, behar izaten ditugu aurpegi referentzialak eta hortara oso ohituta gaituzte edo gara edo auskalo. Edo gaituzue. Edo ginateke. Esaidazu gauza bat, Podemosekin arduratuta zaude? Ez, oraindik ez dakigu zer egingo duten. Baina orokorrean. Nik uste dut Espainiar estatuko indar politikoa dela eta interesgarria dela bere agerpena agian Espainiar estatuaren baitan aldaketarik gertarazteko aukera ematen duelako. Hemen Euskal Herrian, nik uste dut eta batez ere alderdi sozialistari edo ezker batuaren esparruari eragingo die, baina gero bestalde batetik eta nik uste dut eta auskalo etorkizun hurbil batean agian eta elkarlanerako aukera ere ematen digu Podemosek. Ni irrikitan nago jakiteko nor izango den Nafarroako gobernurako hautagaia. Nik uste dute itxaron beharko dela datorren larun batera arte. Beraz, disiplina mantenduko duzu. Nik oso pertsona disiplinatu nahi. Asier Arraiz, mila esker gurekin izateagatik, kontatu dizkiguzun guztiak kontatzeagatik, etorri berriz urte intentsua izango da seguru nago, eta izango dugu berriz ere elkarrekin egoteko aukera. Gabon, eta mila esker.